Arratsaldeon, ze moduz, eskuartean daukadan liburuak hartuko ditu lehenengo minutuak gaur hon. Kirben Uribe, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ze plazer aurrez aurre. Bai, azkenean, beti handik egiten dugu, ez, New Yorketik. Bueno, behintzet hori. Gure zitatxoa daukagu, bai, niri asko maten dit horrek, bakizu. Da, ez dakit, ez, Euskal Herriarekin dudan lotura ez austea, eta horri eustea niri, bai, asko maten dit. Eta guretzat, zure begizetatik, eta zure ikuspuntutik, bueno, bazkanien, askotan aktualidadean, bueno, gain begiratu egiten dugulako, baina, klaro, beste ikuspuntu bat daukazu geuzena. Bai. Idazlie zaralako. Bueno, idazle lanetan joan zinen New Yorkera be bai. Eta oso presente egongo da idazle lana eta New York, zure liburu barri zen. Bai, joan nintzen ara bekarekin, New Yorkeko Liburutegi Publikoaren bekarekin, eta hori da agertzen dana liburuan. Nola beka hori jasotzen dudan, eta beka horrekin sortutako liburua, hau da. Eta hor dago Uri izeneko idazle bat, baten pentsatuko du ni nazela. Ez. Uri de Uribe, baina bai, niretik asko dauka liburu honek, egia esan, ilaski gauzat esango dizut. Enaiz sekula egon hain urduri liburu batekin. Enaiz sekula egon hain, ez dakit, ez? Sartu zeralako? Bai. Biluztu nazelako. Bai. Biluztu nazelako. Bai. Oso agerian nago liburuan. Oso agerian nago ni, nire familia, nire iragana, Euskal Herria, nola pentsatzen dudan, dena agertzen da. Norbaitek Kirben Uribe ezagutu nahi badu, hau da liburua. Maitasun ariketa bat iruditzen zait familiarekiko. Bai, bada. Bai. Eta zer, eta esaten zabiltzena, honek arriskua daukalako horren beste biluzten bazara, eta tekla egoki espada emoten, hor badago arrisku bat. Bai. Iruditzen zait, gainditzen duela. Ez dagoela arriskurik liburuan. Bueno, postenaz. Bueno, liburu hau sarta da, Edukiaren aldetik, sekula kontatu ez ditudan gauza daude hor, eta gauza mingarriak ere bai, batzutan, eta forma aldetik ere bai, ez? Ez da ohiko novela bat, forma oso landua dauka, hasieran nire liburua da, Uriren novela, baina novela hori geratu egiten da, eta bapatean idazlearen bikotea azten da horbetan, Nora, eta berak gutun luze bat idazten du, eta berak bukatzen du liburua, nola baita esan, ez? Eta hori, bai, baina gauza asko batik, pizkat, bai. Zenbateraino aldatu dau pandemiak? Dinot, liburuaren egitura, forma aldetik eta badakarrelako, hasieran idazle bat egongo da, New Yorken dagoen Euskal Herritik doana liburutegi publikoan, ikerlan bat dauka eta libururako gai bat dauka. Sufragista bat eta emakumeen eskubideen inguruan lanien dabilen pertsona bat buruzko dokumentazioa bilatzen dabil. Bai. Claro, pandemia batek bertan bera uzten du mundu osoa, baina idazlea bera bebai, da bere animuek bebai. Eta hor hartzen du beste forma bat liburuak, bestak beste berarekin bere bikoteak, bere begiak uzten diztiolako novelari, kontakizunarekin jarraitzeko. Bai, novela ditu hiru zati, entzuleak ez, edo ikusleak jakiteko. Lehenengo zatia da 2018-2019, justo bekako ikasturte hori, eta hor agertzen da, idazlearen ikuspegitik, nola egiten duen ikerkuntza guztia New Yorkeko liburutegian, Edith Wiener eta Rosika Schwimmerren arteko harreman hori, ez? Nola Rosika Schwimmer feminista eta bakezale hori joan zen Estatu Batutara, eta Edith Wiener bere lagunik onenak, alegintzen da, bereari buruzko liburu bat idazten, sekula ez du amaitzen, eta idazleak, Euskal Herritik joan dako idazlea nahi du, liburu hori amaitu. Baina gero agertzen dira, eta niri hori interesatzen zitzaidan. Nik ez nuen nahi idatzi gabe geratu zen liburu hori bukatzea. Baizik eta kutxo horiek zabaltzean, esperimentu bazan, zakit, ez? Duela gutxi, oso gustoko dut Oskar Alegria adibidez, zinegilea.
Eta berak egiten ditu esperimentuak. Joan zen bere haurtzaroko irla hortara, zumiriki horretan, eta bere burua grabatzen du, han. Hau oso antzekoa da. Da, zer sortzen da idazlearen buruan, emakume feminista eta bakezale bati buruzko kutsak zabaltzen dituenean, ze sortzen da bere buruan. Iraganetik ze kutsa zabaltzen zaizkio, ez? Eta hori dena da lehenengo zatia. Eta gero, familia nola egokitzen denara, migrariak izatearena, ez daukazu asegururik, mila gauza egin behar direnak migraria izan da, ez? Eta hori agertzen da umeak nola egokitzen diren edo ez diren egokitzen. Eskolara lagunak egin behar dituzte, hizkuntza berri bat, hori dena agertzen da lehenengo zatian. Eta gero ze gertatu zen? Bigarren zatia da 2020. 2020an pandemia iritsi zen, eta liburu hori idatzi behar nuena edo zuena, ez dakit nola esan, bekarako gelditu egiten da. Nola bait, lehenengo zati osoa da novela prepandemikoa. Ez? Baina pandemia den aldatu zuen. Eta nik neuk esan behar dut, utzi egin neola idazteari. Zebe, lehentasuna beste batzu ziren, lehentasuna ziren umeak. Nola dauden umeak. Osasuntzu dauden, pozik dauden, hori gana, ez? Familia, Euskal Herrian geratu ziren helduak, ama, izebak, horiek ondo dauden, lehentasuna beste batzu dira. Liburua geratzen da, edo novela geratzen da, eta bigarren zatian nora hasten da kontatzen. Orduan, oso gustoko dut hori, ez? Da, pizka serietan da gertatzen den ikuspuntu aldaketa hori, ez? Idazleak kontatu du orain arte, gizonezkoa den idazle batek, eta bat batean, emakumezko batek kontatzen du, nolakoa den beraien bizitza eta nolakoa den idazlearen bizitza bere ikuspuntutik. Osatzen joango da, lehenengo atala zintzilik edo geratzen dalako, eta osatzen joango da. Eta nora hori, badau begi bategaz, begire, aberse gertatzen zaio nuri idazleari, semalabei oso presente egon dienak hasieratik, hirugarren ataltxu euren arteko elkarrizketa bat izango dalako, oso laburre, baina gero, beste pertsonaia bat bai eskutitze bat idatziko dio, beste pertsonaia be hasieratik dakigun nordan usaintzen dugu, zer gerta daiteken, eta horretan guztian, bai batak eta bai bestiek, zemat oroitzapen, zemat eguneroko, zemat iraganera buelta, eta zemat detalle, azkanien joste ariketa ikaragarria da, lehoko momentutik. Kirmen, eta oso ondo irakurtzen da, oso ondo jarraitzen da, eta oso ondo ulertzen da. Ni beti izan dut... Eta oso ondo idatzita dau. Esaten ari naiz, zaila izan dela niretzat idazteko liburu hau, baina irakurlerentzat oso erraza dela. Eta gustatzen zait gainera keinu hori, ez? Hasten da kontatzen idazlea, gizonezkoa, ez dakize, betikoa, ez? Eta gero, bigarren zatian, gizonezko hori ari da feminista bati buruz hizketan, feminista horri buruz ari denean lanketan, bera gogoratzen da, uri gogoratzen da, haurtzaroko izebari buruz, izeba feminista bat, 70 markadakoa, eta, ez? Eta gero, urrengo pausua da, ahotsa ematea emakumeari. Eta simbolikoki aldaketa hori, ahotsa aldaketa hori gizonezkotik emakumezkora, niretzat oso importantea da. Oso importantea da. Arriskutsua izan zitekena. Bai. Kirmen, arriskutsua izan zitekena, patinatzen bada hor, deseroso egon gaitezkelako irakurle moduen, esaten, zer dabil. Baina, egitura gaitxik, edo azkenien, beste lagun bat idazten dago, ez da inongo momentutan deseroso egiten eta oso ondo josita dago eta oso ondo eginda dago. Bai, sorpresa bat dago, bigarren zatean neska bat hasten da kontatzen, Nora, bakizu. Nora hasten da kontatzen bere lagun honenari, Maiderri, ez? Gutun luze bat. Hori gertatu zen pandemian, Gogoratu ginen, ez dauden pertsona horiez, edo aspaldiko lagunez, eta egon zen hor sensibilidade hori, ez, gizartean. Zalantza barik. Bai, nolabait denbora geratu dintzan, eta azten gara,
non egongo da nire lagun hori, benetako lagune estua zena, orain non dago, Bai. Eta azten zagi idazten, eta azten dago goratzen bere haurtzaroaz. Eta era berean azten da kontatzen baita ere nola doan novela, arazo guztiak. Dau, Kirmen Barri bat, novela honetan, Kirmen Barri bat dagoelako, New Yorken dagoelako, eta horrek danak zelan eragiten dauen. Bai. Dau, betiko Kirmen, eskerrak izeko agertzen dan barriro gufanak garanak, itxasertze horrena, kresalu zain horrena, nondik gatozen, lehenko kontuek, badoan mundu bet, ez da, hain ondo egiten zunezuk. Badoan mundu hori jaso, barriari begira jarri, tarte horretan gauz, gainera gero eta jende gehiago doa, geube adinen aurrera guez, eta, joan danaren zentxarzi hori, ze ondo biltzen zuen ze sensibilidadegaz be bai, Kirmen. Baina ezke da, migrari guztia, mundu guztiko migrariak, ez? New Yorken daudenak. Denak, hasieran, eta hori agertzen da liburuan, hasieran oso zentratuta daude han. Ez? Egoera legal bat lortu nahi duzu, hori ez, green cardra, edo biza bat, lortu nahi duzu gizarte asegurua edo mediku bat umeentzat, lortu nahi duzu lan bat, oso zentratu zaude han hasieran. Baina gero, beti itzultzen da iragana. Beti itzultzen da sorterria. Eta hori azaltzen da liburuan, ez? Hasieran lan zaude, baina gero, itzultzen da Euskal Herria, itzultzen da iragana. Eta gainera iragana ikusten duzu bestera batera. Eta azkenean, liburu hau osoa, novela hau da, oroimen ariketa bat. Oroimen ariketa bat, zer garen, ze bizi izan dugun Euskaldunok, azken 40 urtetan, eta nola ari garen buelta ematen horri, ez? Hori, ariketa hori, egiten da han New Yorken distantzia batekin, ez? Eta horregatik daude liburuan pasarte mingarriak, pasarte oso politak ere bai. Neurtute ala ere, asko nabilelako irakurtzen azken aldi honetan, dana jaso nahi duten liburuak, eta batzutan oso arriskutsua da hori bai. Larri izaten da. Larri izaten da ez pakizun neurtzen eta dosietan. Iruditzen zait, pildoratxuetan oso ondo dauela, gauzaskori buruz hitz egingo dalako, baina askotan eta esaten gendun, egon garalako Durangon liburu aurkezpenien nik irakurri barik, eta esaten duen, sentsazioa neukana bete zalako, hasierako sentsazioa, hasierako horrizek irakurritze bete zalako neukan sentsazio hori, gauzasko bai oso txiki, eta errelato bat eskainiz, eta historia ariketa bat eginez, memoria ariketa bat, historia irabazten dutenak egiten dutelako esaten genuen, baina idazlek egiten dutelako. Bai. Ez da, edozein pertsonak bere burua ikusiko du hor. Gazteek ikusiko dute iragan bat bizi ez dutena. Gure adinekoek ikusiko dute bere hori, ez? Eta helduagoek bestera batera, ez? Konturatuko dira benetan guk nola bizi izan genuen, ez? Gure amarentzat edo gure gurasoentzat desberdina da, ez? Beraiek 80 hamarkada manari ziren borrokan, da euskararen alde eta justua zen horren alde, baina umeak bestera batera bizi izan genuen hori. Eta hori agertzen da hor. Zalantza barik. Hori agertzen da hor. Ze giro zegoen orduan, ze tentsio zegoen, tentsio politiko ikaragarria bizi izan dugu. Nik uste dut haurtzaroan gehiegizkoa zela politikaren pisua Euskal Herrian. Gu umeentzat. Eta hori ikusten da. Bai, portuko zikinkerize eta bertan bainatzen ginen, Ostadarretan. Hori da, zikinkerize izan da bai guretzatez. Eta era berean zoriontzua ginen. Claro, zalantza barik. Era berean zoriontzua ginen. Zalantza barik. Hainbeste jazarpen zegoen politikoa, emakumeen kontrakoa, umeen kontrakoa. Eta gaina gauza normaltzat hartzen ziren, horiek, gaur egunean hain argi daukagunak, baina orduan normalak ziren. Eta hala ere, horiek guztiak agertzen dira liburuan, eta hala ere zoriontsuak izatea lortu genuen, ez? Hor, badago toki bat gainera liburuan etxe urdina ditzen dudana, ez? Eta hori, benetako toki bada Ondarrun. Zupadagiz berri danatan dauela. Badau? Gure kofradizarrak eta? Guk jolasten genuen. Kantxope ditzen da, ez? Ondarrun ibai inguruko auzoa. Eta han zegoen etxe bat,
ibaiaren gainean eginda. Hola, zutabeak zituen, orduan, marea bera zegoenean, geratzen zen, lurra, lehorra. Eta joaten ginen ara azpira. Eta han jolasten genuen. Anfibioa ginen. Eta ez dakit, lortzen genuen zoriontsu izatea ezerrekin. Han zeharri zegoen, karramarroak, intsektuak, pasada bat. Urik hori, nora edaten doalako, kontuz non jesarri, jeringile bat egongo dalako, klaro, ze gogorra testu inguru eta ze zoriontsuek gu. Momentu horretan. Hor, Uri kontatzen du haurtzaroa batez ere, baina nora kontatzen du gaztaroa. Zergatik, ez nuen nik neuk kontatu nahi gure gaztaroa. Nahi nuen kontatzea emakume batek. Eta askoz potenteagoa geratzen da horrela. Nola bizi izan zenuten zuek, 80 markada edo 2000koa, Bai, askoz potenteagoa geratzen da. Nik ezingo nuen kontatu nik edo Urik edo gizonezko batek hori, Orduan, alako transgender ariketa badago, eta bihurtzen naiz emakume kontatzeko gurea. Bai, segurazki orain egiteko gaizara hori, harin hau ez? Ez, harin hau ez. Ez idazde moduan ere ez. Ez neukan eskurik hori. Oso ondo dago hau. Liburu hau elementu errealez osatutako fikzio bata. Bai. Spoiler txiki batzuk, atarako ditut. Noraino jakin nahi dudalako errealitatien, kirmenentzat, hor liburutegi zen zauz, benetan, zergaitik aukeratzen zu protagonista izango dan Rosika Schwimmer, besteak bestenik gozatu dut bere historiarekin. Gozatu egin dut. Orduan, zelan iristen zara zeu beraren gana, hasten zara liburue idazten, liburu bat idatzi behar duzulako. Benetan geratzen da, pandemian, noiz amaitzen zu liburue, noiz hasten da kuadrue zikatuten, alda konta hori? Dan alda konta. Bueno, ni hasi nintzen historia honekin 2017an. Nahi nuena kontatu zen, emakumeok nire bizitzan izan duzuen eragina. Ni txikitatik emakumen inguruan hasi izan naiz, eta gainera, pizkat, baditu lagunak, gizonezkoak, baina erosoago sentitu izan naiz, neska artean, edo, ez dakit nola esan. Eta, ez naiz sekule esan hain maskulinoa. Eta hori kontatu nahi nuen, zer eragin izan duzuen zuek nire bizitzan. Baina hori kontatzeko nahi nuen figura, emakumezko figura bat, New Yorkekoa. Eta hasi nintzen New Yorkeko liburutegi publikoan, interneten begira. Zean daude bizitzak, jendearen bizitza daude artxibategiak, Eta bat aurkitu nuen Rosika Schwimmer, Hungariarra, ara joan zen, feminista, sufragista, saiatu zena lehen mundu gerra bera bakarrik geratzen, begira zelako emakumea zen. Eta konbentzitzen alegindu zen Wilson presidentea, Estatu Batuetakoa, baina etzunean konbentzitu gero Henry Ford konbentzitu zuen, autoen Henry Ford hori. Holako ontzi bat eramateko Europara gerra geldiarazteko. Iruditu zitzaidan historia zoragarria. Gainera, inork kontatu ez zuena. Baina dena zen nahi nuelako ispilu joko bat egin, edo oihartzun joko bat egin, gure Euskal Herriko bizitzarekin. Ni etxean beti, ez dakit, beti gustoko izan ditut desberdinak izan diren horiek. Beti. Eta ni neu ere beti sentitu izan naiz desberdin. Txikitatik. Eta liburua bada desberdintasunaren aldarri bat. Desberdin izatearen eskubidearen aldeko liburu bada hau. Desberdinak diren horiek matxakatua dira liburuan. Eta hori kontatzen dut. Baina ze axola. Gauza oso justuen alde borrokatzen da bilena, eta derrigor ondo ateratzen ez dien historiak askotan horrela izaten dalako. Rosika Schwimmerrena. Jarraitzen duenari... Rosika Schwimmerrena bera, Rosika Schwimmer saiatu zen gerra geldiarazten Nobel sarirako proposatu zuten, Einstein zen bere lagun mina, Albert Einstein.
Eta berak Albert Einstein saiatu zen, Rosikak behar du Nobel saria, bakearen Nobel saria. Saiatu zen, baina ez zuten lortu. Eta gero, ahaztu intzen figura hori. Ze zentzu dauka, historiak ahaztutako pertsona bat berreskuratzeak? Momentu baten, idazleak egingo duelako gogoeta hori. Ez, hori da gure lanetako bat, ez? Idazlearen lanetako bat hori da. Kontatu ez den hori kontatzea. Ahotsa eduki ez duten horiei, ahotsa ematea. Hori nik oso argi daukat. Literatura asko aldatu da. Azken 20-30 urteetan, baina batez ere 21. mendean, literatura ja bilakatu da, ez kontatua kontatzea. Ahotsik izan ez dutenei ahotsa ematea. Horti doaz kontuak. Lehen zen, kaletinoa paseatzen, eta ez dakiz, eta nire zalantza existentzialak, eta hori dena baztertu da. Orain, mundua, jende askok, aukera ez duena euki ahotsa eukitzeko, horri ematen ari zaio ahotsa. Hori da, urik norari esango diona, momentu baten, bestiek idazteko esaten dionien, idaztea gozamena da, baina sufrimentua be bai. Bai, hori dudarik gabe. Ni gainera asko hori, nik asko sufritzen dut idazten. Liburu hau dago, 3 aldiz gutxienez idatzita. 3 aldiz. 3 idazketa ditu, gutxienez. Eta bukaera desberdina zituen, 3 bukaera desberdin, azkenean hau aukeratu dut, nik uste dut asmatu dudala. Baina, asko sufritzen da. Ez da jarri eta idatzi eta ze ondo, ez. Idatzi, berridatzi, ezabatu egin behar da asko, ikaragarri, eta lan handia da. Batez ere novela bat idaztea. Hasiera argi egonda, hasiera eder hori. Esaten nizun, Kirme, aurrekoen be bai, ze fana zure liburu hasierena, titulua be bai, ez dakit Urdangareña azken disko entzuten hon bazara, titulu edatateko, baina... Eskatu nion baimena, Eskatu nion baimena izenburua jartzeko. Izenburua dator, gure, nik asko maitu dut euskal tradizioa, euskal filologia ikasi nuen, beti da nik amonak kontatzen zizkigun historia. Zoragarria da, kristo metafora ederra da. Kristo metafora ederra da zer datorren jakiteko. Izurre, Barandiaranek esaten, jaso zuen, izurreak behin pertsonak zirela, gizone da emakume berdin da, baina izurde bilakatu zirela laminak maitatzearren, ez? Erabaki bat hartzearren, plazerra bilatzearren, edo amestutakoa bilatzearren, ez? Orduan, migrariarena ere hori da. Behin beste herrialde batera joan da, zure bizitza aldatu egiten da, baina zu zeu ere bai aldatu egiten zara. Eta bizitzan erabakiek sekulako pisua daukate. Baina transformazio horiek, garai bateko literatura klasikoko horiek, metamorfosiak. Metamorfosi bat baino gehiago dago liburuan. Metamorfosi asko daude. Eta ametsen inguruko gogoeta hori Rosikak momentu baten egingo duena be bai, ezta? Zema betetzen gaituen geure ametsen atzete joatie, baina tarteka ze lan gogorra dan, baina, hala ere, egin behar, hala ere. Hori delako bizitzaren zentzua, ez? Ez dakit, ez? Nira, ez dakit, institutu garaian erabaki nuen, ez dakit, eki nuen olako bizino bat, ez? Idazle izan nahi dut. Eta, orduan, zoramena zan, ez? Eta, etxean ere, amak bai ulertu zuen, amak dena ulertzen duelako, baina aitak ezain beste, ez? Eta, azkenean, gero jarraitu nuen, Gasteizera joan, gero Italian ere ikasi, ez dakit, ez? Beti, idazle, horrekin. Eta, egon dira momentu txarrak ere, momentu onak ere bai asko, baina eutxi behar zaio ametsari, bai. Gerota errezaue da? Gerota gatxaue da? Edo gerota errezaue eta gatxaue da?
nahi dut esan, gero terrazago izango da, ja idazli esaralako, daukasun kurrikulunarekin, hori da. daukasun esperientziarekin, sariekin, oso saritu bazara Euskal Herrian idazle ezagunenetako bat izango zara zalantzabarik, Kirmen. Ez dakize puntutara arte, horrek pisu bat ekartzen duen bebai, aurrera begira, onelako liburuak aurkezten zunien, itxaroten dalako, zuk zer ekarriko. Bai, baina pisurik handiana da beti neure buruarekin. Beti, nik nahi dut beti liburu hobeak egin eta liburu desberdinak egin. Enaiz konformatzen ondo idaztearekin. Nire hori ofizia eukitzea eta bai, ondo, oso ondo. Baina Picassok ez zuen margotzen normal. Bazekien, baina ez zuen nahi. Eta nire kasua hori da, ez? Ni nahi dut beti euskaraz eta euskaratik kanpo ere bai, sekula idatzi ez diren liburu moldeak egin nahi dut. Ausarta izan da planteatu idazteko modu berriak. Begiratu gizarteari, begiratu ze aldatzen ari den gure inguruan, eta hori eraman liburura. Ezin dugu jarraitu idazten beti bezala. Tekit, gauzak apurtu behar dira, ez? Beti izan nahi transgresorea, izan ausarta. Eta horrek sortzen dit kezka, ze irakurleak agian ideia badauka buruan, ez? Zer da novela bat? Novela da, bat da, bla, bla eta bla. Eta norbere novela batean ez badu hori aurkitzen, horrek sortzen dit kezka. Baina era berean... Zer nahi dut zugandik, hori beste gauza batalako. Zer da novela bat? Nik irakurle moduen zer da novela bat, bale. Baina zer nahi dut nik zugandik? Bai, hori ere bai. Klaro. Hori ere gertatzen da. Nik hartute maut kirmen nahi da. Bai. Baina kirmen asko daude. Klaro. Kirmen asko daude. Hori da ba. Hori da novelan agertzen den beste gauza bat, ez? Kirmen asko daude. Hannah Arendti buruz. Momentu badago nora hor jartzen da oso kreatiba eta, ez ezaten dugu, uri, guazen Hannah Arendt bizi zen apartamentua ikustela, da jote dira bizikletan, txik. Eta Hannah Arendt bizi zen gure auzo berean, bizi zen 30 urtez, bakizue filosofaria, alemana, judua, eta Hannah Arendt bera, oso aurrera zale izan da, bera, judua izan da, maiteminduta egon zen, ez? Alderdi naziaren inguruan ibili zen Martin Heidegger horrekin, ez? Eta hor badago elkarrezketa bat liburuan, norak bere ikaslearekin daukana, Zoom bitartez, eta hori, ez? Esaten dio, zergatik uste duzu Hannak maite zuela Martin, ez? Pertsonak ez garelako gauza bat. Eta Euskal Herrian gertatu diren gauza asko ulertzeko hori oso importantea da. Oso importantea da. Ez dut spoilinek egin nahi, baina pertsonak ez gara gauza bat. Pertsonak ez gara gauza bat. Horregaitzik, esaten duguna, liburuen magia, bestela, historiako liburuak egongo lirateke, baina liburuen magia, pertsonok gauz asko egiten ditugulako eta sentimentu asko ditugu eta bilduta dauz liburu honetan, esate baterako. Euskerak eraman zaitu mundura, esaten dio Nora Kuriri. Bai, egia da. Jarraitzen du Kirmenek be fidel izaten horreri, ez dakitzen tasinorik eukizun dinot, beste hizkuntza baten idatzi eta hasieratik eta segurazki... Bai. Euskaraz sortzen zu, jarraitzen zu, jarraituko zu. Kirmen fidel dala, ez? Kirmenen esan nahi fidel dala. Kirmen 2 punto. Leiala, fidela. Bilatu orotarikon. Bueno, fidela naiz, bai. Zupadakizu gure maitasun Euskarari, bai. Zupadakizu gure maitasun hortik doala, bai. Bai, klaro. Nire bai, Euskarari, bai. Ez, bueno. Baina, bai, Euskarari, bai. Eta Euskarak eraman nahuara. A ber, aurkeztu nuenean egitasmoa, New Yorkeko liburutegi publikora bidali nuenean nire egitasmoa, beraiek bazekiten euskeraz izango zela novela. Eta hala ere, edo horregatik eman zidaten beka. Orduan, euskara da, ilaski, aztu. Osa, aztu behar dugu zama, kurutzea, gauza horiek. Euskara da plus bat. Euskara da gehi bat. Eta han, Estatu Batuetan,
gustatu iten zaie zuk idaztea, gauza onak idaztea, edo alegintzea ondo idazten, eta gero, idazle honek gainera idazten du hizkuntza txiki edo gutxiagotu batean. Eta hori gustatzen zaie. Zergatik, munduari eskaintzen ari garelako tonu desberdin bat, azentu bat, gauza ekologiko bat da. Eta hori onartu egiten dute. Ez da, garai batean zen bezala, ke pobre, ez? Euskaraz idazten du, gaixoa. Ez. Eskerrak euskaraz idazten duela. Eta horrela mundua anitzagoa da, mundua diversoagoa da, eta ari da mundu koloretsu baten alde. Eta hori argi izan behar dugu. Zein gonuen, gaztelaniaz idatzi? Inglesez, ez dakit. Egunotan Euskal Herrian egongo zara? Bai. Segura aprobetxaten zule lagunen bategaz bazkaltzeko torre gauzek egiteko. Familiarekin egon, eta honek gauze danak. Liburua aurkezpen berezi bat badaukazulako? Bai, badut. A ber, 3 aurkezpen ditut. Bat Ondarrun, 23an. Eta hau da, Zurrumurru deitzen den liburu dendan. Zergatik, liburuan agertzen delako liburu denda hori, ez? Eta ni gaztetxoa izan nintzenean, ara joaten nintzen, eta han bazegoen olako girotxo alternatibo bat, garai hartan, eta hori agertzen da. Eta liburuek hartu alzien prestamuen. Bai, prestamuen, ordaindu gabe. Ordaindu gabe. Bai, Valentin zan orduan jabea eta usten zigun dena. Liburuk eta diskoak. Zema detailegaz akordaten zara? Gero beti esaten zutelako. Bizitza detailea da. Bai, zeu irakurtzen, neure detaileekin gogoratzen egitako, eta askotan esaten zut, esan zutenak erizek eta belarretan eta imintze. Oixe. Hori ederra da, Bai, da danok jartzen genuen kerizek belarretan, ez da? Eta zeu irakurritzea, klaro, bombila dana biztuten diz barruan bebai desaten dut, Josearik eta ederra dan zuena, gogoratzi horrena danana. Ez dakit non dauzen gorbeta, ez dakit zelan egiten den hori, ez dakit jartzio badan idazten, kasu honetan, baina ze ariketa ederra, detaile horiek, berreskuratu historia handi baten. Ez baduzu gogoratzen ez duzu bizi, edo erdika bizi duzu, ez? Gogoratzea oso importantea da. Bai, horregatik, ez? Aurkezpenetan egon gara, Bai, baina. Eta aurkezpenekin, hori da. Ondarrun egingo du Jose Mari Urteagarekin, nire ikastolako maixoa izan zen, da berarekin batera oso polita izango da hori. Gero Donostian, 29an, Itziar Itunio eta biok, Antzokizarrean, eta Itziarrek bera gainera egingo du dramatizatu, irakurketa dramatizatu bat, noraren zatikoa. Eta gero elkarrezketa egingo dugu, hori oso ederra izango da. Eta gero azkena Iruñan, Juan Cruz Lakastarekin, aspaldiko intsumitua bera ere ni bezala, eta ezagutu nuen garai hartan, Juan Cruz, eta ordutik garaia lagunak. Eta hori egingo dugu Katakaraken urtarrilaren 3an. Orduan, aurkezpen horiek dira, gehiago ere egin nahi nituzke, Gasteizen edo, iparraldean, beti gustatzen zait, beti iparraldera joatea, orain gontan ezin zen da. Baina joango naiz. Ze feedback dinot, ez talako denpora asko, oso denpora gitxi da, liburu esku hartan daukagula, iruditzen zait gainera ja orain hastiko dela mugitzen hau apurtxuet. Zelan geratu zara zeu, esaten egon garana, nervio puntu horregaz etor zara iluste ariketa egin eta gero. Hasi zera? Feedbacka oso ona da. Jendeak esaten du honena dela, nire liburu honena dela. Nik ere alaxe uste dute. Eta hori, oso ona da. Jendea pizkat harrituta geratzen da, harrapatua, ezin du utzi liburua, hori da lehenengo gauza, hori izan didate behintzat. Bai, oso irakurtzen harindu, bai? Bukatu nahi du, ez? Jarraitu nahi du, bukatu ez, jarraitu. Eta gero kalitatez ere, oso ondo idatzia dagoela, eta oso sentitua dela baita ere. Jendeak, sentitu egiten du liburua. Zelan geratzen da liburu bat idatzita gero?
eta aurkeztuta gero, hau dalako Andra Kumiek dako jenien, zeu polit, da hurrengu noiz! Bat eukidot orain? Bai. Ba, orain honen garaia da, ez? Utziko diogu pixkat azten, baina, bai, enez geratu ustuta. Ni enez geratzen ustuta. Nik hor, suerte handi bat dakat. Sekula ez dut ekiola bilurra ideiena eta... Zendo? Ez, baditu ja beste biliburu buruan bueltaka. Susako editoreak leirek ja bildurra dit. Obeto? Leire beste biditu. Obeto? Itxaron. Itxaron apur bezu. Baina bai, ideien arazorik ez daukat. Sekula ez dutuki. Txikitan ere ez da orain ere ez. Zorionez, Eta, bueno, ba, orain honi pizka gozamen pizkat emango diogu. Itzulpen aterako da martxoan gaztelenez eta katalanez, gero beste hizkuntzetan. Bueno, ondo badoa. Eta, bueno, jaurtarrilean hasiko orain zurrengoarekin. Bai, pizkanaka. Oso prozesu luzea da. Oso? Hau idazten 4 urte igaro ditut. Bueno, ba, hasi behar da, pizkanaka. Bueno, eukiko alkarren barri, abri dalako honena. Bai, seguru. Eta New Yorketik, bueno, harreman hori badaukagulako, momentuz New Yorken. Bai. Liburuak hori usten du apurtxu ezabalik. Momentuz New Yorken. Bai, eta gainera ez dugu egiten planik. Ez dugu egiten planik. Han gaude, ondo gaude, gustora gaude, posi gaude. Hau ez dugu utzi. Zer ez da garai batean bezala ara joan da desagertu egiten zinela, ez? Han aida joan edo nebadan. Ez, orain harremanetan gaude Euskal Herriarekin, hemengo prentsa irakurtzen dugu, hemengo telebista ikusten dugu, hemengo familiarekin bideo deiak egiten ditugu. Ez dakit, lagunekin. Hemen nago. Han izan da hemen nago. Eta uste du gainera, han egonda Euskarari eskaini aldizkio dela gauza desberdinak. Hemen ez nuen liburu hori idatziko. Nintzen ausartuko. Eta han egonda bai. Ba, Rosika Edith, Lola Maverick, ze pertsonaia ederra be bai, eta batez familia, noraren pertsonaia, han eta unairen pertsonaia ze ederrati zen, ze maitasun ariketa, ni poziko ongo nintzen, Dinot, nora izan da poziko ongo nintzen. Eskarrik asko, Kirmen, etortziarren. Zeuri, ilaski. Oso guzti irakurri dut. Betiko modun, bai, nigaz errez dakozu. Claro, nigaz errez dakozu. Oso fana nahielako. Bueno, baina irakurri zorrotza zara, ez da inorreza. Zeuritizteko begona be bai, Ariketa oso egin duzu, eta ikuspuntu aldaketa hori, esaten zenuena formari, bueno, garrantzi hori emonda, eta formak begauze kontatuz. Bai. Eta gizonaren emakumeei buruzko liburu horretan gizonaren ahotsa isilduta, momentu baten, ba, zein darrartzen duen da ze ondo eginda dagoen bebai. Bai, baina era berean gizona da kontatzen duena, azkenean, ez? Genero aldatuta, baino. Zalantza barik. Kirmen, eskerrik asko? Zeuri, ilaski. Ia aurkezpen txuren baten edo ikusten garan. Bai, mesedez. Hau izango donena, eskerrik asko. Kirmen, placer bat. Banator, Ana Galarraga, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bestela bizitzen geratuko nintzen. Bai, nire bai gustora zuek entzuten. Zeran zauz, Ana? Ba, guaintik ez irakurri Kirmenen liburua. Oso guzti irakurriko zu. Ba, seguro. Baina dazkatorrela pilatuta, eta... Danok, ba, pilatzen ari gara. Eta laizter tokatuko zait Kirmenena, baina guaindik ez. Eta guain irrika. Ba, zuei entzun ondoren, gogoz. Ze ondo. Ana, plan A geneukan. Eta plan A da, eta gure ikusentzulei kontatuko diegu, ba, urteko albieste zientifikoak, bueno, ba, kontuan izati etorri buruz hitz egitea eta bar. Plan B, pandemiari buruz hitz egitea. Bai, ezin bestean. Aurten gertatu zaigu, behin baino gehiagotan, ez da, ba, eukitzea prestatuta bestelako gaiak zientzia ez dalako gelditzen, eta beste arlo guztietan ere lanean jarraitzen duelako, baina pandemiak hartu du horrelako gaurkotasuna eta indarra, ba. Kezkatuta hasita gaude, esango nuke berriro, banakakuek, dinot, apurtxuetia hasi gara ikusten hau eskuetatik berriro badule, kezkatuta egon beharko genuke? Arduratuta, ez? Arduratuta, bai. Uste elkartu direla gauza bat, baino gehiago, batetik eguberriak oso gertu daudela, eta izaten da momentu bat, elkartzen garena egunerokoan
gurekin egoten dezan jendearekin eta tartean izaten dira gainera batzuetan adin nagusiko pertsonak eta horrek ja eskatzen du kontu berezia izatea eta bestetik sortu da pixka frustrazioa jarri den neurri nagusia edo hartu den estrategia importanteena txertaketaren bidezkoa izan delako eta ikustea ez dela nahikoa, nahiz eta ohartarazita geunden, baina benetan bizitzea ez dela nahikoa gelditzeko horrelako edapen bat aldaera berri baten aurrean. Bai, frustrazio hori ere badago. Txertaketa horrek asko lagundu duena, ezinbestekoa izan dana honetan guztian, errefortzu dosi hoiek badabiltza, jende zaharragoa hartzen 55 urtetik gorakoak be, ja hasita, umeei buruz hitz egin genuen, nola doa kontua, zalantza batzuk egon zielako gurasoen aldetik edo? Bai, txertaketa umeen artean hasi da eta oso erantzun ona izan du. Uste dut igual baldintzatzen du baita ere hori, egotea momentu honetan inzidentzia hain altua eta eskolak eta itxi beharra, eta pixka talde horretatik esaten duna, beraiei norbanako bezala ez die onura berezirik ekartzen, bestela ere ez dielako kalterik egiten birusak, baina bestela egoera normalizatzen eta laguntzen duenez, uste dut horrek, bultzatzen dula edo laguntzen dula txertaketa hori ondo hartzera eta aurrera eramatea. Orduan alde horretatik, uste dut aurrera joan ala txertaketa eta ikusi den bezala helduetan, ez daukala albondorio berezirik eta dena ondo doala, horrek seguru asko lagunduko du errezelua dauzkatenak edo zalantzatan daudenak ere animatzera. Hala ere jakinda hori ez dela nahikoa izango. Eta helduetan 3. dosi hau bereziki garrantzitsua izaten ari da, omikroni buruz egunez egun goaz datu berria jakiten, eta gero eta garbiago ematen du orain dauden txerto hauek, naiz eta ez diren delta eta aurreko aldaerekiko bezain eraginkorrak omikronen aurrean, 3. dosiarekin bai indartzen dela erantzuna eta nahikoa da babesteko omikronen aurrean ere. Orduan, 3. dosia ja edatzen ari da beste herrialde batzuetan ja 18 urtetik gorako guztiei, hemen jaisten doa adina, beti ere, eta uste irizpide egokiarekin, hegoaldean nagusienetatikan beherantz, eta oraintxe bertan, ja ikusten ari gara, inzidentzia hain altua izan da ere, 80 urtetik gorakoak 100% hartuta daukatenean 3. dosi eta 70 gorakoak ere bai, egin handi batean, 3 laurdenak edo ja 3. hartuta daukate, ja benetan daudela babestuago eta lasaiago egon daitezkeela. Orduan, alde horretatik, arnasa ez da. Oso albiste txarra da, dinot jendea kutsatzen da bilalako, baina jende asko kutsatzea kasu honetan oso albiste txarra da orokorrien. Bai, hori hasieratik izan du deu. Zenbat eta inzidentzia txikiagoa izan, orduan eta ahalmen handiagoa daukate, orain artera biltzen ditugun tresnek, hau, kontrolpian izateko, ze desagertu ez da egingo, orduan kontrolpian izatea da helburua, normaltasunez ibiltzea, bai eskoletan, ohiko bizimodua egin alizatea, kultur jarduera, aisialdia, eta hori guztia asko errazagoa da, inzidentzia zenbat eta txikiagoa izan, hori, nahikoa delako orduan, ohiko neurriekin eta txertaketarekin normal eramateko bizimodua. Baina inzidentzia oso altua denean esan nahi du, hoxe, 100%, besten ez dutenez, ez txertoek eta ez beste neurriek ere, maskara bat ere ez da 100% eraginkorra, txertoak ez dira 100% eraginkorrak, aireztapena badakigu oso ondo funtzionatzen dula, baina elkarren gandik gertu balima gauderez. Orduan, neurri horietan gelditzen diren zirrikitu horiek asko balima dago, ez da niko. Baina, dinot, oso logikoa dalako hau guztia ulertzea, badakigu, ez dela ezer 100% bestela amaituta egongo litzateke, baina esaten gabiltzena COVID pasearekin ere, sortzen ari dan zurrunbilo guzti hori, klaro ez dagoena neurri bat hau guztia bertan bera utziko duena, baina izango da, osagarritasun hori izango da, eta guztia kontuan izan behar dugu. Bestak beste, ikusten gabiltz, neurketak badabil, divulgatzaileok bazabiltzate sare sozialetan eta honi buruz, esaten, garrantzitsua da,
ezta? Bai, eta adibidez Asturiasen tabernatan eta COVID pasaportea eskatu beharrean erabaki zuten horren alde egitea, aireztapenaren bidez kontrolatzea barruko segurtasuna aldan neurrian, eta CO2 neurgailuak eukitzera behartuta daude, eta CO2 neurgailuan abixatzen duenean aireztatzeko garaia dela, edo irikitzen dira leihoak edo jartzen da aireztapena, edo kontrolatzen da zeakin, ezta, aforoarekin. Eta emaitzak, momentuz ikusten ari gara, inzidentzia ez dela igotzen ari, hemen baino gehiago, orduan, baliteke neurri egokia izatea. Ikusiko dugu oso laizter, aste honetan bertan uste dut aztertuko dituztela datuak eta jakingo degula. Orduan, bueno, aireztapena izango litzateke, hori, neurri nagusienen artean, beste bat. Zalantza barik. Gurutzetako zioetako arduraduna, Fermin Labaien, urtarrilean etorriko dena oso txarra izango da, titularretako bat. Donosti ospitaletik Feliz Zubia, datuak emoten, gure zioan txertatu gabeak 160 gora. Bueno, datuak hor daude, eta begibistakoa. Txertoek ematen duten babesa ez da 100%, baina ikaragarria da, eta eskerrak baditugun, eta eskerrak jendeari, behin eta berriro esan duen bezala, baina ondo erantzuteagatik. 180ko estaldura ez da lortu ia inun. Eta hori, benetan izan da, ahalegin bat, egin dutena erakundeetatik ere, errezasun guztiak eman da, eta jendeak ere neurri egokian erantzun du. Eta, bueno, txertatu gabe dauden horien gana iristea, importantea izango litzateke, ondorioak horiek direlako, gero ziuetan eta eriotzetan nagusi direlako. Bueno, lagun min batek komentatzen zidan, orain aste pare bat, ibili ziren bueltaka ziuetatik, eta esaten zuen, bueno, 11 lagun egon die txertatuta dauzenak ingresatuta, eta 11 lagun txertatu barik egon dienak ingresatuta. Klaro, kontuan izan da, populazioan 180 txertatuta gauzela, gudanotatik 11, edo hain leku txikitik 11, proportzioan asko dalako? Hori da. Horri deitzen zaio biziraulearen isuria, eta gertatzen da, bizirik irauten duten horiek ematen dutela unekoa, gertatzen da gauza bera kotxe istripuekin. Zeintzu dira ospitalera iristen direnak, denak zuten jantzita gerrikoa, noski, bestakili egin dira, ez zeukatenak, eta gaina jende gehienak jarrita darama, besteak bestela izun potolua daukalako, eta noski, arduratxoa garelako, eta badakigulako neurri egokia dela, istripuen aurrean, aldan neurrian bintzat, arriskoak eta gutxitzeko. Gauza bera gertatzen da. Omikron aldaera, amaitu ana. Ez, Omikron aldaerarekin ere, beldurrik handiena zen, hasi ziren ikusten, laborategietan egindako ikerketetan, antigorputzek ez zutela erantzuten beste neurri berean, alderantziz, nahiko eskasa zela ematen zuen babesa. Baina, bazekiten aldi berean, antigorputzen bidezko erantzuna dela lehenengoa, ez da? Antigorputzak dira proteina batzuk gure gorputzak sortzen dituenak, berariazkoak infektatzen gaituen agente horrekiko, kasu honetan izango litzateke birusa, eta sortzen dira, gure gorputzak sortzen ditu, edo infekzioa gainditu dugulako, eta orduan ja gorputzak badauka memoria, eta badaki nolakoak izan behar duten antigorputzaiek, edo txertoak irakatsi diolako gure gorputzari nolakoak izan behar duten, eta berdin sortzen ditu. Orduan, orain arte, txertoen bidez eta edo infekzioa gainditu ondoren sortzen dituen antigorputzoiek sortu diren aldaera berriekiko, deltarekiko esate baterako eta funtzionatzen zuten. Gutxixio deltarekin aurreneko aldaerakin baino, txertoak diseinatu zirelako alfa eta hoientzat, baina hasierako hoientzat, funtzionatzen zuen, eta honetan ez. Honetan, eta hori zain daiteke, azkar edatzearen arrazoietako bat. Antigorputzak direnez, lehenengo muga, infektatzetik ez dute bat ere babesten da horregatik, hainbeste ari da edatzen. Baina, bai txertok eta baita infekzioak sortzen dute baita ere beste erantzun badala zelulen bidezkoa. Ez dira ja proteina, baizik eta zelulak berak,
memoria gordetzen dute, eta horiek bai, daukate memoria osoago bat, eta batez ere, infektatu egin bazara, eta gainera, txertoa balima daukazu, ja badaukazu hor, nola esan, katalogo zabalago bat, birusa ezagutzeko eta hauan neutralizatzeko. Eta ematen du Omikronen aurrean, 3. dosi batekin, ja, babes nahikoa sortzen dela. Ze hasiera batean eta laborategietako emaitzak ikusita, bai Pfizerrek eta bai Modernak esan zute, lasai egon, guk prestatuko ditugu txerto berriak, diseinatuta berariaz Omikronentzat eta horretan ari dira, baina bitarte horretan, bai. Lanean jarraitzen dutelako eta tratamentu barriak dauz, aurrekoen ikertzaile bat entzuten nuelako. Klaro, hau ez da egun batetik bestera egiten, gu gabiltz hau ikertzen urte asko, sarsak eta gripeak eta barreta, oso baliogarri izan da ikerket hori guztia momentu honetarako. Eskerrak hori de guztia egin azkola, urte betean ez ziren aterako. Hori da, eta jendea dabil, beste txerto bat behia baiezkoa emotekotan, eta gainera... Baiestatu zuen atzo bertan. Oste oso normala daukana. Nik ikusi dudana, badauz txerto batzuk, besteak beste, nebera normal baten, gorde aldana, eta asko zerrezagoa izango dana, mugitzeko eta izateko hori dana, pirulak aipatu genituen, tratamentuetan igartzen da, edo ustez badatorrolako jauzi bat bebai. Bai, tratamentuetan lehenengoa hola itxaropena piztu zuena eta ja baimendu zuten aurrena erresuma batuan eta gero Europako Batasuneko sendagaien agentziak ere bai, molnupiravir izan zen eta horrek 150 gutxitzen zuen. Arriskua daukaten pertsonen artean, ospitalera iristeko aukera, erdira jaisten zuen. Baina gero ikusi dute ez zala horren beste, 150 edo gelditzen dela. Hala ere, nola lehenengo sintomak izatetik hori gutxi jo, iriste balma ospitaletara eta pazienteari laguntza hori ematen almadio ondo. Baina hori erabat gainditu du Pfizerrek, berriro ere Pfizer, aurkeztu duen antiviralak Paxlovid ditu dio, oso izen komertziala, Pax, pakea, lovid, maitasuna, izena jartzen ere asmatzen du, eta kontua da 180 gutxitzen dula, ospitalaratzeko. Eta heriotza arriskua, berdin. Arrisku faktoreak dituzten pertsonetan. Eta berdin hartzen da. Lehenengo sintomak izan, eta 5 egunetan, 12 egunez behin pilula bat, asko zerrazago emateko, ospitaleko tratamentu batekin konparatuta, ezin da konparatu ez da, eta honek ekarri dezake aldaketa handia. Honena da gainera patenteak eta utzi dituztela aske herrialde pobretuentzat eta ematen diete aukera han ekoizteko eta amanatzeko. Patentea ordaindu beharrik izan gabe. Eta hori ere, ona da, ze bereziki leku horietan gainera txertoak eta oraindik ez diren zainbeste datu, bintza botikak iriste baldin badira, zakite ze prezio izango duen. Ospitaleratzeena, eriotzak gehitzen ari dira, eta ziutako oeak okupatzen ari dira. Ospitaleratzeena drama bat da. Drama orokor bat da, iruditzen zait, beste gaixotasunen arreta eta tratamentuak eta bigarren plano baten geratzen ari direlako, medikuen falta dago, eta sentsazio hori drama bat da gizartarentzat. Eta naiz eta zeu ondo egon, hemen askatasun individuala ulertzen duenik oraindik badalako gai honetan guztian, baina naiz eta zeu ondo egon, klaro, hori pairatzen ari dan gizartean ezin gara ondo egon inor. Nahi dut esan oso gogorra da animikoki guztiontzat daudana. Osasunaren eskubidea gainetik dago beste eskubide batzutatik ez da. Hor ez dago zalantzarik, askatasuna, baina ospitalena bezain larria da gainera gertatzen ari dena lehenengo arretan, ez? Lehenengo arretak dauka baita ere, kontaktuei jarraipena egiteko pixu hori guztia, ardura hori guztia, eta hor ikusten da, esate baterako testak egiteko almena eta gainezka egiten ari dela. Eta alde horretatik, eta ikusita gainera, hasieran aipatu dugun bezala, Eguberrietako jaiak eta datozela, autotestak ere izan daitezke lagungarriak, egoera honetan
zentzu gehiagorekin eta segurtasun gehiorekin jokatzeko. Eta nik uste dut interesgarria dela autotestaketa egitea. Autotestena eta antigenotestena, Hori da. nola ikusten da? Hau oso baliagarria izan daiteke, esaten gabiltz, jende eskatzen dabil, gabonak be badira. Hori da. Badauz hemen, aholku batzuk ez batzeko jende asko, eta ez batzeko nukleo familiar ezberdin asko, eta bar, baina antigenotesta izan leike. Bai, lagungarria izan daiteke. Kontua da, pandemiaren hasieran norberak egitea testaketa, etzan gomendatzen, batetik etze dudelako, hainbeste test eskuragarri eta behar ziren diagnostikorako, bestetik PCR proa izan da diagnostikorako hasieratik protokoloetan eta onartutakoa, eta diferentzia da PCR-ak detektatzen du virusaren RNA, informazio genetikoa. Orduan da, erabat espezifikoa eta gainera oso virus kantitate txikiakin amplifikatu egiten duen ez informazio hori gai da detektatzeko. Orduan, infektatu berritan ere detektatzen du. Antigenotestek ez. Antigenotestek ez dute detektatzen infektatu berritan eta oso virus gutxi bali mauzkagu ez digu emango positibo, emango du negatibo, eta horrek segurtasun faltsua eragin dezake. Horregatik, hasiera batean ez zuten gomendatzen. Baina gaur egun badaude ja farmaziatan, badaude eskuragarri, neko test badao, eta zertarako dira erabilgarriak? Bat, sintoma bali mauzkazu jakiteko koronavirusagatik dan, edo antzeko sintomak ematen duten gripe, katarro eta alakoetarako. Positibo balimada, seguru koronavirus daukazula. Eta negatibo balimada, izango da, seguru asko, gripea edo katarro bat daukazulako. Gomindio, ala ere, dinot, zuk etxien da batekin batu nahi baduzu, eta bar, antigenotest egin, lau egunera antigenotest bat egin, negatibo badira guztiak, ondo dau? Hori, sintomak dauzkasunean, horretarako izango litzateke erabilgarria, eta orduan, beti ere sintoma balima dauzkazu, osasun zerbitzuekin jarri bartzara harremanetan, gertatzen da, saturatuta balima daude, itxaron behar denez, bat tarte horretan, behintzat, zalantza hori argitzen dizu. Eta bestetik, elkartzeko jendearekin, segurtasun gehiagorekin, sintomarik izan gabe, oso erabilgarria da jakiteko infektiboa otezaren alegia. Arriskoa ote daukazun beste norbaiti kutsatzeko, gai otezaren kutsatzeko. Zergatik? Esan dugu, virus gutxi balima dauzkazu ez ditu harrapatuko. Baina virus gutxi balima dauzkazu aldi berean ez duzu kutsatuko. Orduan, justu elkartu aurretik normalean zure ingurukoak ez diren jendearekin, egun berean egite balima duzu, badakizu, ia seguru, ez duzula kutsatuko. Ez dakizu infektatuta zauden ala ez, orduan jarraitu behar dezu. Baina ez daukazu gaitasun hori kutsatzeko. Baina bintzat lasaitasun hori badaukazu, nola txertatuta egonda, seguru asko infektatuta egonda ere ez dituzun sintomak izango, bintzat badakizu infektatuta balima zaude ere ez duzula kutsatuko. Kadukatzen du, alegia, infektatuta egonezkero, jundaiteke azten, orduan, emaitza horre balio du bakarrik, egun hori eta aurrengorako, errepikatu egin barko zenuke berriro elkartzekotan. Gabonetako ospakizunak 10 pertsonara eta 2 familia unitatera mugatzea gomendatu du Eusko Jaurlaritzak. Betikue, ze zaila izan behar den egoera honetan arauak jartzi, egoera honetan testuinguruak markatzie. Bai, eta hor badaude faktorea asko, pertsona zaurgarriak edo ez dauden tartean, ze baliabide dauzkasun egoteko leku iriki batean, alba da leku irikian egitea beti dakigu asko sobeto dela, beste dozer gauza bezala ez da. Hori kasuan kasu aldatu egiten da, baina neurri orokor bezala gomendio zentzuduna dira bai. Zer egin, Ana ematen duelako aurrera begira, honekin bizitzen joan beharko garala, eta apurtxuet lasai egon gara danok, eta apurtxuet beldurrak kentzen hasi gara, orain barriro testuinguruak eta horren beste kutsatuk eta baldatzen dute panorama, zer egin aurrera begira, zein da zientzialarien aholku hori? Nik uste beldurra ez da inoiz izan lagun ona, erabakiak hartzeko eta bizitzeko ez da ere. Orduan, beldurrak kentzea importantea da. Eta beldurrak kentzeko uste dut oso erabilgarria direla datuak. Eta ikusi behar dugu, emandako pausoak eraginkorrak direla neurri handi batean, adibidez hori.
txertoak funtzionatzen dute, eta hori garbi da orduan alde horretatik, bueno, bai, guazen lasai hartzera eta ahalik eta bizimodu normalena egin. Ikusi besterik ez daukagu, iaz nola geunden. Eta gaur egun daukagu jutia antzerkira, zinemara, maskara jarrita, eta, gozatzea daukagu, kontuarekin ez da, baina ez dakit, gauza da ardura eta beste da beldurra. Ni beldurra uste dut ez dela lagungarria. Urteko albiste zientifiko garrantzitsuenen rankingerako prestetorreko zara azte pare bat barru? Nola ez, eta saiatuko gara iragartzen 2022 zer ekarriko digun, ez da? Bueno, ala egingo dugu, testu inguruan jarriko dugu 2021 eta urtea maieran eta egiten dien gauzak eta jarriko dugu, ze albiste egon dien egia esan protagonismoa COVID-19ak hartu digu, azken pare bat urtetan, baina gauzasko badaude eta egingo dugu errepasoa Ana Galarragarekin zelan. Ana Gabon ederra pasa. Berdin. Eta laster arte, eskerrik asko. Etxeko guztiei museo handi bat bihar gatoz.